Egunon txirrindulazaleok, ongi etorri Nafarroa bizi-bizi saio berri honetara. Izan zaitezte testigu nerekin batera, bidelagun ere bai, 32 etapa hauetan, 32 bizipen baino gehiago dituen etapa batzuk, non historia, bitxikeriak, paisaia ikusteko eta elkarrekin bizitzeko modu bikain honetan. Nere bizikletarekin, nere kaskoarekin, etorri zaitezte nerekin lehendabiziko etapa honetara. Hemen gaude Behobian hasiko dugu lehendabiziko etapa. Behobiatik Lesakarako etapa honek 15 kilometro izango ditu. Etapa hasteko lasaia, historiaz beteriko etapa polit bat. Bidasoako bide berdean barna hasiko dugu gaurko saio honetan. Eta bertzerik gabe, ni bai Iturria naiz, Berako gaztea, eta izan zaitezten ere bidelagun etapa polit honetan. Eskerrik asko. Ibaiek ederki aipatu duen bezala, gaurko ibilbidea Behobiatik Lesaka bitartekoa izango da. Bera herria ezagutzeko parada izango dugu, tartean bertako alkatearekin hitzordua finkatuta baitugu. Ibilbide laburra, 16 kilometrotakoa, gure lehendabiziko saioa izateko nahikoa. Egunon Aitor, egunon nerekin elkartzagatik berri ikusten duzun bezala, bizikletakin nago, txirrindulari jantzia. Hemen gaude ez, Berako udaletxean, zurekin, Berako alkatea zara. Eta, bueno, ni guantxe bertan etorri naiz Behobiatik, ari naiz egiten Nafarroako bizikleta sare nolako ruta bat bizikletakin. Eta, bueno, hemen gelditu naiz lehendabiziko geldialdia zurekin, eta batez ere pixkot bide berdeari buruz solasteko zurekin gelditu naiz. Zer erraten aldiazu pixko bat hemen batez ere bera inguruan bide berdeari buruz edo bitxikeriren bat edo zerbait ere horreri buruz? Bueno, bitxikeria nik errango nuke bide berdea Berako parte bat dela, denok ezagutzen dugu. Hor Bidasoa ondoan dagoen, kirola egiteko arnasgune toki bada,
jende askok erabiltzen du, bai oinez ibiltzeko, bizikleta ibiltzeko, bueno, naturarekin, natur inguru batean egoteko, toki lasaia da, polita, erreka ondoan. Nik horrekin lotzen dut. Gero kuriosoa da, ze bide berde ez da beratik pasatzen. Hori erramaitzun egia da. Bidasoaren beste aldean dago, Lesakako aldean, bai Alkaiaga, Zalainzoko, baina hor gure lotura bide berdeekin San Miguel Zubia da. San Miguel Zubia toki oso, bueno, historia aldetik eta simbolikoki importantea da beran, toki eder polit bat da egoteko, eta horrek eramaten gaitu bide berdera, orduan, bueno, nahiz eta beran ez egon, berako parte bada, bide berdea, bai. Berako jende haunitz ibiltzen da, goiz arratsaldetan bide berdea baliatzen da, zuk erran duzun bezala, San Miguel Zubitik pasa, eta bai korrika, bizikleta, oinez, aurrakin pasitzen, eta pertsonalki zuk erabili izan duzu, erabiltzen duzu? Bai, erabiltzen dut eta sarri erabiltzen dut. Bai, oinez ibiltzeko eta bizikletaz ere, bai. Aditu dut, ez dakit hori egia den edo, eta ez dakizuk jakingo duzu, baina badakit bide horreri edo norbaitek bide hori edo trenbidea erraten genuen, baina bide berdetik paseatzen dunean izen bat jarri zitzaion, ez? Hori zuk badaki duzu? La ruta del colesterol, bueno, hori bai, hori aditua dut, eta ni uste horren parte naizela. Bueno, nik bizikleta, bai, nik kirola egiten dut, bueno, fizikoki ongi egoteko, deskonektatzeko, pixkat nire burua zaintzeko, baina ez naiz hor bizikletan, ez naiz ibiltzen, ez naiz matxaka bat erraten dena edo. Bai, eta osasuntxo egoteko, eta hori kolesterola horrekin alba da kontrolatu. Pixkot atzera eginez, hori gehiago sakonduko dugu antzinako, bertze etapatan eta horrela, baina bide berde hau berez atzetik badu historia, ez? Osea, zergatik, deitzen zaio trenbidea, deitzen diogu beratarra garenok trenbidea. Nondik heldu da trenbide hori edo zergatik erraten zaio trenbidea edo hori? Bueno, hor bazelako tren bat, tren txikito deitzen dena, eta Irundikan Elizondora arte joaten zen. Eta, bueno, bazun bere garrantzia, hemen, bastan bidasoa hori, bizkar zuhurtzen zuen pixkat eta komunikabide garrantzitsua zen, bere garaian. Hori da. Mehatzeak ere, aurretik, hor mehategiak eta zeuden, eta hori ere garraiatzeko erabiltzen zen. Baina, poliki-poliki joan zen itzaltzen, bere erabilera gutxitzen. Berdin gertatu zen iparraldeko trenbide batzuekin, baina garraio bideak, autobusak eta zirenean. Eta azkenean, ez dakitzea markadar arte, seguru hori irauntzun, 20. markada, baina, bertan bera gelditu zen. Eta oain beste erabilera bat du. Dena den, orain irudikatuko bagenu hor tren bat, Irundik Elizondora ere ederra izanen zen. Tren moderno, tranbia oitako bat, hemen atzera eta aurrera. Lotura egiteko ez, eta hori mugimendua ongi. Badakigu garraio publikoa eskaxa den inguruan. Hori da. Bueno, solastu dugu bizikletakin ibiltzen dela eta hori, uste duzu lotura hori ez, orain Irundik onat sartzeko lotura hori bide berdeaz egiten dela hori, onuragarri izan du dela berako eta inguruko herriantzako aukera hori ez, jendia sartzeko biziketan uste duzu berantzako eta herrialdentzako onura ekarri duela onat, turismo aldetik eta hori? Bai, nik uste dut baietz, jendea ikusten da pasoan dabilena eta herrira ere iristen da, sartzen da jendia. Eta etengabe pasatzen da hor jendia, bizikleta. Eurobelokin dago lotua eta igual uda garaian gehiago, baina badu bere eragina inguruan. Ikusten da bizikleta pila bat, batez ere Gipuzkoatik etortzen diena alderdi honetara. Pixko txirrindularitzarekin lotua, berak ze harremana du txirrindularitza munduan, txirrindulariak daude gaur egun, izan dire, badakizu hor ze impactu izan duen? Beran txirrindularitza, zaletasun handia egon da, historikoki, eta gaur egun ere errango nuke.
Ziklokrosarekin oso harreman importante izan du herriak, bere garaian munduko txapelketa bat, ospatu zen ere, 1974ean, Otsaiaren 21-24 inguru hortan, 2 aste aurretik Espainiako txapelketa bat ospatu zen, eta aurten bete dira 50 urte eta egin dugu ekitaldi bat urteurren hori ospatzeko. Egin genuen erakusketa bat, ziklokrosaren inguruan eta justuki txirrindularitzak beran izan duen eraginaren inguruan. Gero ziklokros proba egin zen eta mai inguru bat. Hor parte hartu zuten, orain dela 50 urte, hemen mundialean parte hartu zuten txirrindulariak, Juan Gorostidi bat, Basualdokin ere kontaktatu genuen, etzen etorri, zeia adinekin dago eta ezin izan zuen etorri. Eta gero hemen, hainbat kriteriun internazional egin dire 80. hamarkadan. 20. mendeko 80. hamarkadan, hemen bazen Klub Ziklista Beratarra, sekulako lana egin zuten. Egiten ziren ziklokros kriteriunak, internazional, Inol egon da hemen, gero Marino Lejarreta, Jokin Mujika, Iñaki Maiora, horiek denak beran egon dire urteurrena ospatzen, eta izan da oso gauza interesgarria, niretzako personalki ere ez nuen ezagutzen historia hau, eta deskubrimendu bat izan da, eta ero aparte, Euskal Herriko itzulia Ibardinen urtetan bukatu zen, Euskal Herriko itzulia antolatu genuen pandemian, baina bertan bera gelditu zen pandemiagatik, Ibardinen bukatuko zen etapa bat eta beran hasi. Orduan bada, gero BTT munduan ere mugimendu egonda beran, Miriam Blas bat, Ado Anaiak, bere garaian gauza ederrak egin dituzte. Eta orain ere, ari gara hori berreskuratu nahian, bada elkarte bat hemen, bai Dasoa deitzen da, hola Bastanbi Dasoa mailan mendi bizikletaren inguruan, eta pare bat zirkuito antolatzen ari gara. Nahi dugu arautu hori, orain jendea mendian ibiltzen da, eta hor pixka bizikidetza izeteko abeltzainekin, eta nahi dugu arautu, eremu batzuk hortara bideratu. Eta bai, beran, eta gero, txirrindore profesionalak egon dira, Bila bat, edo Bru, eta zure auzokoa, Agerrakoa. Bai, behin, kurios, bitxikeri bezala, Agerrako nire auzoko bestatako txartelak saltzeko, bere itxera joan nintzen, beratea jo nuen, txartel bat salduna nion, eta berak etzu nahi, eta errandu benga, mesedez bat, eta gero tokatu zitzaion den da, kanpin den da bat, eta gero eskertu zian beti dako. Patxi Bila bat, eta orain ere txirrindoretan munduan jarraitzen du, badugu dietista famatu bat ere beran, hori izena nahi zorretuko, Gorka Prieto. Hori da. UAE taldean dago. Baita ere, eta Pogatxar famatu barrekin. Hori da. Eta badago bera nolako txirrindularitzakin, gero aparte ditugun bizikletak saltze dituzten dendak ere, baitugu pare bat, izenak erratea merezi duen edo... Bat uste dut baiet. Katea baik uste dut. Katea baik, eta bestea helmuga da. Espero dut etapa honetan deus ez gertatzea, bertzelaz badakizu eskutikan nora joaten alaizen bizikleta konpontzea. Eta horiek ere, bere eragina du herrian, eta... Ongi. Bai. Nik uste dut ez dakit zerbait ere gehiago kurretzen bale mazaizu. Begira, nahi nuke aipatu bide berdeaz, solasten gara, Eurobelotaz, eta hor barna alkateren batek ere errango izu segurazki, dela bide horren mantenimendua. Asko hitz egiten da horretaz, Nafar gobernuak egite ditu bere, horren promozioa eta baina, mantenua gure esku gelditzen da, udalen esku, eta uraren baiarak, badugu turismo elkarte bat, hor gaude Bastanbi Dasoko herri guztiak, horrek bere gain hartzen du ere horren mantenimendua. Gero herriek mantendu behar dute beraien zatia, edo Lesaka, Zunbila, gu libratzen gara, lehen erranduen bezala, baina nahi nuke egin, Nafar gobernuak hartu beharko luke horren ardura gehiago edo turismo jasangarri estrategia horren barruan pixkat erabiltzaileak izan dezala toki duin bat bizikleta zibiltzeko, ze hemen
zoritxarrez dugun klimatologiagatik azken urtetan izan ditugu ur erauntzi, uholde, kaltetua dago bide berdea toki batzutan. Eta bueno, hoxe nahi nuke aipatu, babes gehiago behar dugu. Aber aditzen diguten, Hori da. eta berra eragina izaten aldun. Eskerrik asko berriro Aitor nerekin elkartzagatik, eta Zuei. nik ingo dutena da berriro kafe bero bat hartu, Hori. hemen gelditu garela pizkotot, eta hemendikan segituko lesakara, lesakan dutelako helmuga gaur, eta bertzerik gabe, eskerrik asko berriro nerekin elkartzagatikan. Zuei eta bidai on. Bai, mila esker. Erki. Eskerrik asko. Bai. Hoi ba, ara, zerbait ere pasatu zait bizikletan. Uste dut rueda pintxatu dutela. Gelitu gar naiz hemen. A ber, zer gertatu zaiten bizikletan, zerbait pasatu zait. Nik uste dut rueda pintxatu dutela. Ai, ama. Haupa, egunon. Bai, uste dut heldu nintzen guantxe bertan hemen egondu naiz alkateakin solasin eta heldu naiz Behobiatik, eta zerbait haitu ruedan, eta uste dut rueda pintxatu dutela, zerbait pasatu zaitela. Bai. Zuratxak badu hemen denda? Bai, tailerra eta denda. Bizikleta moldatzeko? Bai. Eta guain idekia da? Bai, guantxe bertan ideki du. Bai. Laguntzen diazu eta berre momentu batin konpontzen dian. Guantxe bertan. Venga, guazen, bai. Joango nahi oinez. Bueno, hori katxarro berria, ez? Bai. Bueno, jera izaizera, hemen Josemikin lantalan, bizikleta konpontzen eta... Lantalan, lan haunitz, ez? Bai, tailerra, salmenta pixka eta... Bizikletak ere bai, salduko txuzuek kriston pila, segurazki. Bai, hori Josemik egiten du minon, bai. Hori Josemik zer du kriston labia, ez? Bizikletak sartzeko, ez? Ongi. Eta zuk, aparte lana honetaz aparte, bizikleta egiten zuzuk ere bai? Ibiltzen naiz pixka. Ibiltzen zara? Zertan ibiltzen zara zu? Mendian gehien bat. Mendi bizikleta. Bira. Orduan, izautuko duzu bizibideko asunto guzti hori, ez? Bai, hor lesakan bai ibili naiz. Ibili zara. Ni aber noizbaitere ibiltzen naizen bizibiden ere bai. Bizikletan guain dela unitz hasia zara? Duela urte batzuk, ja. Eta trenbidean, berako bidasoako trenbidea horrekin lotura duzuzuk. Txikitan ibiltzen zinen familiekin, trenbidetik eta gero pasatu zinen igual gehiago mendira ibiltzera? Bai, hori da, trenbidean gehien bat tikitan, eta gero hori ja sartu nintzen pizko bat hori, jetxiretan eta hor bizibiden eta... Agitzongi. Bueno, jazta, moldatua do. Bai, jazta, agitzongi. Perfecto, ordu noain ja, segitzen aldut ez, bizikletan ibiltzen, lesakara joakin naiz. Jazta eskusik. Agitzongi. Ole, burrira, engai! Agitzongi, eskerrik asko haunitz. Bueno, Mikel, eskerrik asko, zure laguntzagatikan. Kristo mesedia egin diazu, gaina hor pintxatu eta admiratze suerte izan duten. Zure atia katea baikeko nagusia dela. Eta idekia zegoela momentu horretan eta kriston favore, así que biratze suerte. Eta gero ere bai eskerrik asko laguntzagatikan justo lesakako etapa honetan. Bai, suerte jarri izan zu, bai. Bueno, ikusten dut bizikletan arropa baduzula, bizikletare bai nahiko bizikleta polita. Zuk bizikletan ibiltzen zara, ez? Bueno, zerbait ibiltzen gara, bai. Bai, txiki-txikitatik hasi zara bizikletan ibiltzen dola? Zegin atxak bizikleta den izan eta, bai, txikitatik ibili izan naiz. Gainera, bide berdin, beti txikitan ibiltzen badinikan, Behobia eta huelta, Lesaka eta huelta, gurasukin beti ibilia izan gara, bai. Zure atxa txikitan bizikletan ibiltzen zen edo nondikan etorri zaio zure atxari bizikletako afizio hori edo? Dena familia asuntua. Atatxi afizion hori, bizikleta den... Bai, atatxi, bai. Mira. Eta hortxe, jarraitu dugu hori, tradiziokin. Mendi bizikleta, guain momentu honetan mendi bizikletako bizikletakin zaude, binon
bertze bizikleta ere erabiltzen duzu, karreterakoa ere bai egiten duzu? Ba, gehien bat karreterakoa. Hasieran hasi nintzen konpetitzen mendikukin, baina guain nago karreteran konpetitzen, gehien bat. Karretera egiten duzu, eta suposatzen dut zu bizitza beran, ez? Bai, hori da. Bizitza beran, eta suposatzen dut beran antolatu diren ekintzak, bizikletako lako ekitaldietan eta parte hartu izan duzuzuk, seguraski. Ba, hori berako trabesian eta alko gauzetan, eta baita ere voluntario laguntzen eta berako kadete eta juvenil karreretan beti bila naiz, atxakin eta hola. Agitzongi. Eta lana egin duzu atxakin? Bai, nozenka altenin bai agertzen ez berari laguntzera. Agitzongi. Alde modun, bai. Ikusten dut, baduzula maiot bat nahiko berezia, Eibar, ez? Bai, Eibar, bai. Hori zer da? Taldeko hori, arropa. Zer da, zure taldea? Bai, hori da. Zu beratarra izan ta, Eibarreko kamisetakin nola? Ba, pues, bueno, azkenin hemen ez dago nire kategoriko talderik. Eta orduan, karreteran egozu kompetitu talde batin, hemendik kanpoko talde batin egon barazara. Bai. Zuk erran duzu, afezionatutan hori, ni bezalako persona batentzako ziklismoa bai jarraitzen dugu, baino ez dakigu ongi nola funtzionatzen duen hori nola da, ze maila da, profesionala zara, bidian zaude, nola funtzionatzen du horrek? Pues da kategoria, mesertuzutik kantzinera den kategoria, hortik aurrera ja adinduzik batera lehiatzen dute. Aha. Eta da justo azken kategoria profesionaletara pasatu. Bira. Osea, baino zure kategoria honetan berez, edozeinek ezin du konpetitu, edozeinek ezin du parte hartu. Bai, berez bai, osea, lizentzia baldin baduzu, bai. Gauza da, baizara lehiatzen, jendin kontra, pues, gauza honi tutuitu alde batera, izateko profesionala. Azken hor denetik bada. Hoi da, orduan batzuk uzten dute gauza batzuk, lan eta hori eta dedikatzen dire eguneko unean bizikletan entrenatzera, gero igual profesionaletara joateko. Hori da. Zure kasuan, zu ikasten ari zara, lanin ari zara, bizikletan dedikatzen za bakarrik bizikletan. Ez, ni ingenieritza mekaniko ikasten nahi naiz, eta azkenin, pues, hau da hobi bat ezala. Gustatzen zait, eta orduan, pues, disfrutatzen dago. Hobi bat erran duzu, baino beti aditu da, ez? Ziklismoa, ez dakize puntotaino hobi bat izatera jetzen alden, edo gustatzen zaizu pila bat ziklismoa. Azkenin, bizikletan gustatu gara zaizu. Bertzenaz ez duzu bat azten hori, 20 bat ordu entrenatu. Hori erramarrun, bizikleta bastante sakrifikatua dela iduritzen zait, ez? Beti aditu da, ikusten dugu profesionalak, Worldtourrekoak, Pogačar, Binego eta famatu hauek, Frantziako turran, Italiako giroan eta horrelako edo klasika batzuk, 3 astez, kaina ematen, osea, 160 piko kilometro eta zelaia inez. Hori, espetu heldu da bizikleta. Pasa! Agur. Profesionalak, sartzen juzten kaina bizikletan ibiltzeko eta, etapak eta hori denak, hori ematen du bastante sakrifikatua dela. Zure ustez, zuri konpentsatzen dizu, bizikletan ibiltzia, entrenamiento horiek egitea. Bueno, azkenin ez da konpentzitzia da, gustatzia. Ez dago, Agur. Bai, gustatu gara zaizula. Bertzenaz ez duzu inbar alako. Eta zure helburua zein da? Zure helburua momentu honetan ari zara ikasten, ingenieritza bat egiten ari zara, binon eta bizikletan ibiltzen zara, entrenamientuak egiten duzu, seguramente nago eguneko egunean eramaten duzula dieta, entrenamientua, zure helburua zein izaten alda etorkizun batean? Nirea hori, alik eta horrekin ibiltzea kategorin, eta agertze karreratara eta disfrutatzia. Gero ja emaitzak eta pues, ikusiko da, ni principalmente da disfrutatzia, esperientzia bizitzia eta gutxi gehiago. Baina etortzen baldin bada ekipo bat, nola da, World Tour da lehenbiziko maila, ez? Ekipo World Tour da lehendabiziko maila, eta Protein da bigarren taldea, bigarren maila, ez? Bai. Etortzen baldin bada talde bat Protein mailakoa, gustora hartuko zenun.
Hombre, noski, eta kontinental ere bai. Eta Continental zer da? Da, kategori bajuna. Aha. Gaztikeri aukera emateko eta profesionaletan esperientzia erabatzeko, talde hori maila txikina. Mino, suposatzen dut hori izan den dela zaila, ez? Talde horietara aietzia edo erran nahi dut suposatuko dula entrenamiento bat espezifikoa edo dedikatzia eguneko egunean, zeren suposatu nahi dut zaila izango dela ere bai, ikasketa batzuk egitea eta gero txirrindularia izatea, ez? Azkenin hori, kontinental mailara pasatzea ere, azkenen Euskal Herriko hogein ezan gara zara. Claro. Eta zantzi ez dago behari. Azkenin ari zaila da profesionala pasatzea. Hoi bertze kiroletan bezala izaten ala, futbolista bat edo berdina izaten ala, zaila da. Izan barra duzu, destakatu barra duzu, ez? Ongi. Deskatu duzu eta honitz gainera. Eta honitz. Bueno, pues eskerrik asko, Mikel, zure informazio guztiagatik. Eskerrik asko ere bai bidelagun izateagatik nire etapa honetan. Eta ez dizut denbora gehiago galdu arazi nahi. Suposatzen dut, guain entrenatzera joan barko zarela. Eta ni guaintxe bertan lesakara sartuko naiz. Gero arte, agur. Eta, pues, haber suertea duzun, etorkizun batin, segitu disfrutatzen, nik uste dut dela garrantzitsuena hori izango da, disfrutatzia. Eta etortzen balin bada, Continental, Pro Team, World Tour eta gero Pogačarrekin konpetitu. Pues, Mikel, eskerrik asko honitz nerekin bide hau egiteatik, eskerrik asko zure jari ere bai erran dizkiogu eskerrak. Eta nik segituko dut nire bidea eta zuri utziko dizut zure entrenamientoa egiten. Eta deus ere, ikusiko gara karreteratik edo menditikan edo horrela. Bai, saiatuko naiz. Hala, gero arte. Agur, Mikel. Irantzu, Pastor, eskerrik asko nerekin elkartzeagatik hemen. Ikusten diazunen bezala, bizikleta nerekin dut hemen eskutan. Oraintxe bertan heldu naiz Bidasoako bide berdetikan, hasi naiz Behobiatikan, Lesakako bidean. Eta momentu honetan, non aurkitzen gara edo zer dugu justo hemen dugun bide hau? Ikusi izanen duzu, ez? Iparraldetik hasi duzu bidea, Gipuzkoako zatia ere pasatu duzu, eta Endarlazan ja, Nafarroan sartu zara. Eta, Nafarroatik pasatzen den momentuz bide berdea egina agon lekutan, bost udalerritik pasatuko zara, Lesakako tramotik pasatzara, urrengoa igantzi izanen da, hori ja urrengo etaparako utziko duzu, eta Zunbila eta Donezte bera, iritsiko zara. Erranduten bezala, guaintxe momentu honetan, Lesakan gaude, zu Lesakarra zara, pentsatzen dut, bide berdea zuk pertsonalki lotura bat izango duzula, ez? Bide berdeakin, ibili izan zara gaztetan, aurtan, bide berdean, bizikletakin, oinez, korrika, edo zer gauza, ez? Bai, beti, hemengo biztanentzat beti izan da gure paisaian zati bat, ez? Eta ni oroitzen naiz gazte-gaztetan lurraren egunera eta hola berara, laguna gelditzen nela motxila hartu, eta bide berdetik oinez joateko beraraino, eguna pasatu eta buelta, ez? Eta beti izan da komunikazio modu bat eta ibilbide bat biztanleria guzintzat garai difentetan modu ezberdinetan, baina nik uste Bidasoaren ibai ondotik beti, gainera dakigu gure ingurua dena menditsua da, eta hemendik ateratzen zaren aldi guztietan malda goitu behar duzu ez, orduan aukera bakarrenetarikoa da malda ez zigotzeko ere, eta ibai bazterretik mugitzeko gure eskualdean, eta gaur ere horrela da, estrategikoki gure eskualdearentzat hitz garrantzitsua da, bai turismo aldetik, negozio solastuko dugu ere bai, kanpotik onat iristen delako jendia, ibilbide hau egitera eta gure eskualdea ezagutzera, nio baita eta batez ere hemen bertako bizilagunentzat, eta batzutan uste dugu kanpokentzat egiten dela proiektuak,
Baina kontutan hartu behar da, hemengo bizilagunak egunero, eta zuk gurustu izanen dituzu orain bidetik, bide berdea ibiltzen dutela aisialdirako, pasitzeko, kirola egiteko, lasterka, bizikleta, eta erabilera honitz ditu gure bide berdeak. Solastuko dugu, izango dugu denbora solasteko horreri buruz ere bai. Guazen pixko bat denboran atzera egitera, ez? Bide berdea, nik uste, ni beratarra naiz badakizu, eta beti erranda trenbidea, ez? Ni hola izautu dut, Manuile trenbidetik bizikletan ibiltzera, zergatikan erranda trenbidea, nondik heldu da hori horrela deitzeko modua? Trenbide izan zelako, ez? Eta jendea horrekin gelditu da burutan, bai, eta garrantzitsua eskualdeantzat, garapenerako, ez? Bere garaian, egintzen melesakan mehatzak zeuden, eta hemengo Endarlazara jaisten zen material guzti hori, eta hortikan Iruneko mehatzetara eramateko egin zen lehenengo zati hori. Eta gero, urteak aurrera egin bezala, luzatzen joan zen trenbide hori, eta Elizondoraino luzatu zen ja bizilagunak eta pertsonek erabiltzeko. Ez hainbertzen mehatza, tren mehatza ibiltzeko, baizik eta jendeantzat. Eta orduan bilakatu zen, ia 60 urtez egon zen martxan, 1956an egin zuen azken bidaia, eta urte pila badira, eta horrek markatu zuen, gure atatxik, eta nire atatxi hemen bere hauekoa zen, etxe honetan bizi zen, eta hemen zegoen tren geltokia. Eta, beraiek eta hemengo bizilagun guzei haunitz markatu ziren horrek, ez? Azkenean, gain ere pentsatu ze polita izango zen hemendikan tren bat hartu eta, ez? Gainera fijatu naiz, barkatu moztia, etorri naizenean beratikan, justo hemen, erran bezala, paretan badago tren baten mural bat margotua, hori norbaitek, bakizun horrek margotu duen? Bai, ustut, hemengo oiak, bai. Eta gero Sunbilan ere badago bertze bat. Fijatuko naiz pasatzen naizen egunean. Pixka memori historiko hori ere kartzen da. Batez ere ikustia hasiera batean ogibide bezala edo lan bezala sortutako zerbait zen, eta gero gehiago biztanleria mugitzeko, eta gero mantentzea gaur egun izautzen duguna, ez, bide berdea, eta erran dugun bezala, ez, korrika, bizikletan oinez pasitzeko, aipatu dugu elkarrizketa egon du naiz berako alkateakin, eta komentatu dugu ere bide berdeari ere, batez ere bera inguruan, ez dakit hemen lesakan ala den, izen bat jartzen zitzaiola, gazteleraz erraten da, ruta del kolesterol. Orduan ikusten da, oinez ibiltzeko eta erabiltzen den baliabide bat dela, eta biratze izen ere jarri zaio. Erramar nitzun, erran dugu, kirola egiten dugula, baino konturatu naiz, etorri naizenean bizikletan ere bai, zati batzutan, kotxeekin gurutzatu naizela. Hori, onartua dago, auzotarrentzat ere bai. Hori da, bertze bide berde batzutan ez da horrela, ez? Batzutan errexagoa da, trazado independiente bada, eta errexa da itxitzea bertze ibilgailuei, eta igual bizikletak eta oinezkoa bakarrik erabilera horretara istea, gure bide berdeko realidadea ez da hori, erran dizuten bezala hemen auzoak daude, Zalainzokotik pasatu zara, gero ere antzinago Sunbilan, baserri pila bat daude bide berdearen inguruan, eta horrek erran nahi du elkarbizitza bat ere egon behar dula, batzutan konflikto txiki batzuk ere ekarri ditunak, ez? Igual kanpoko norbaitek ez du lertzen kotxe batekin gurutzatzea, eta azalpen batzuk eman behar dire, eta gure aldetik beti saiatzen gara zabaltzen mezu hori, ez? Jakin gure bide berdea konpartitua dela, bizilagunekin, kotxeekin, landetxe bateo badago, igual ere bertako besteroak kotxez ere hurbiltzen aldire, eta gero erabilera difenda lasterka, batzuk zaldiz, bertzeak etxeakurrekin, eta baita gurpildun aulkian ere, bai. Bueno, irantzu, eskerrik asko, informazio baliagarria, interesantea ere bai, hemendikan nik utziko zaitut, bukatuko dut hemen, bide berri hau, ez dakitzen bat urte izango ditun, bide justo bere hau hotelatikan lesakala zentrura. Eta, kontatuko dizut aber zer moduz, eta eskerrik asko informazio guztiagatik. Ez dakit zerbait ere gehiago aipatu nahiko zenuke, zerbait ere utzi duzuna oroitu zaren azkeneko momentuan komentatzeko? Alde batetik aipatzea, bide berde hau dela Nafarroan dago bide berde erabiliena.
badaude pare bat kontadore, bat Donezteben hasieran edo bukaeran, segun ondik hasten zaren, hor zubi badago eta hor kontadore bat jarri zuen Nafar gobernuak eta, nik datuak eta behiratze ditu eta Bertzebaia Gipuzkoako hor mugartan. Eta datuak behiratze dituzu eta erabilena da, Bidasoko bide berdea, eta jendeari harritzen dio, eta zenbakia behiratze dituzu eta urtero igotzen da. Gainera, pandemia eta gero, nabari igozen erabilera, nik uste denak balorean jarri genulako, ez? Natura, nik uste dut arlo guzitan ez bakarrikan biziketan, baizik eta bertze arlo gehienetan ere bai, azkundea egondu dela kasu horretan. Natura, gure arnasgune badelako ere bide berdea, ez? Azkenin naturaz gozatzeko eta, privilegiatu bagarelako alde horretik, biraze ingurune politan bizi garen. Pues, barkatu moztea, baina eskerrik asko, horretaz disfrutatzen etorri naiz, eta seguro nago disfrutatuko dutela nire bidai honetan, hasi berri horrate dizut eskerrik asko irantzu nerekin egoteagatik eta informazio guzti hau emateagatik. Ongi bili eta, azken zuberakoa zara, baina nitzetan konturatzen gara ingurukoak ere ez dugula ezagutzen sobera. Egia da, horrelako informazioa balioagarria da niretzako ere bai, aberasgarria ere bai alde horretan, hasi que eskertze dizut pila bat, hasi que aber ikusten garen bidean barna. Horixe, ongi bili. Eskerrik asko zuri. Venga, jo. Bueno, ikusten duzuen bezala, Lesakara jetu naiz, gaurko etapa erranduten bezala Behobiatik hasi eta Lesakan bukatu dut. Ikusten zuen bezala kamera honekin eta honekin nago, batez ere mugimenduan egiten dituzten elkarrizketak grabatzeko, arazo teknikoak egon direla badakit, espero dut datozen etapetan arazo tekniko horiek moldatzea, eta bitartean eskerrak eman horrego ontzareten guztiei, nerekin bidelagun izateagatik, eta bertze hurrengo etapetan ikusiko dugu elkar. Eskerrik asko berriro.